Y para alguno con Getter y Laston Chapel, el Carnalean y Laston Chapel Night se te vengo neta. Partida de Ten en el Repica, mena Dakar Kisuet, el partida o Lena o. Jolas tu dut, eta izan da zuaren indarra ditu diot, izan ere egin dut ejertzito ipotz bat, zua dituzten armekin, zenbait mineru karga esplosiboekin, drako hierroak, eta hauek orain ez dakizintzuk diren, lantzaiama asko eta jarri ditut begurrezko unetate kontra. Dauta gure ejertzitoa, baina aurregor ikusiko duzuen nolo joan izan behar garen pizkanaka pizkenaka aurrera joaten. Drako hierroak, hemen lantzaiamak, belega izan da gure generala. Ah, hau, drago hierroak torpederoekin, eta hori da, nas, guztera. Egurrezko ejorzituarena, hemen. Driadak, izaki, zuaitzak, arboreoak, driada gehiago, driadak, Triadak, arborioak. Eta hemen durzu. Hemen hasi gara bizkanaka bizkanaka posizioa gartzen. Eta horrela gongo gara zenbait minutu, zenbat denbora tiro egiteko posizioa jarri arte. Gero hemen ikusten du dinero eki hor dintela linterna modukoa, kandelak. Gero ere pizkanaka pizkanaka horre gara. Hor egiten, magia egiten ari dira. Gero en kontra eta hau ustekabean erakitzen digu. Ei, eta min apur bat egiten dugu. Baina, bueno, ipotxak izatez oso gorrak direnez, ba, eraginik ez dute zen. Gero ere lantzaia amak aurreago jarriko ditugu, mugitzen ditugu bitartea, hauek bere posizioan jarraitzen dute. Hala ere, gero eurak edorriko dira guri erazutzen triadak. Arboreo dituztele hemen eskua. Borra moduan. Dago bitartan jarretzen du aurrera joaten. Eurek dintatxera gure batzera. Gara nahiko, kamoiak berriz aurrera jartzen ditugu. Eta distantziaz ez gara oso ondo helduko hasiera batean, orduan aurrera joan berko gara zu egiteko posizioan egon arte. Eta puntu min psikologiko egiteko menoiak egon batxadan. Hemen jarraitzen dugu aurrera joaten, hemen belegar. Odoles beteta miniatura bat egiten. Hor, haitzen dugu posizioetan batzen. Hemen digingo ditugu magia bat eta nahiko min egingo dugu, egingo digu. Baten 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 Baten
Ateratzen. Ah, bai, hemen. Magia, behin modu, pila bat min. No, pila bat min, hau. Gero da ere zeba bitzen gatu bat zeba eta eskerrako flanka. Belegarri kriston golpe mando dute lurra gozilo da, hor? Hor akabatu eta mela hor. Belegarri kriston golpe mando dute lurra gozilo da, hor? Bakizkaltzen. Biru bibat. Zer. Zer.
erasoa eta iraz zuzuen moduan basuak driadetan eta bat inazko egiten du nahiko ipotx gutxi galdu ditugu gure ejerzitaren ean ikusi zuen ba minazko egin dugu batzuk nibelez igo dira Gronbindale egil ditu gaito marotxe agarrik, bueno, oro gorra nahiko lan hona egin dute, nahiz eta eurek ere hemen esperientzia rango bat igo dute, hau izan da den lagunok urrengora arte, agur!